Kenean hainbeste espero genuen gertakaria. Eta zein da? Hori, zein da? Zetzeatek gogoratzen. Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Kolpez kolpe, bueltan da! Geroz eta agerikoagoa da Euskal Herriak bizi duen lehorte egoera. Nahikoa da inguruko soro, larre edo ibaiei begiratzea haren neurriaz jabetzeko. Eta Europako herrialde askotan egoera oso antzekoa izaten ari da azken hilabeteotan. Hamarkada luzez ikusten ez diren irudiak erakutsi dizkigu ur eskasiak kontinenteko ibai nagusietan. Izan ere, udarik beroena izan da hau Europan, bai abuztuan, bai urtaro osoan ekainetik hasita. Arazoa ordea nahiko orokorra da eta leku askotara edatzen ari da idortea, ipar hemisferioan batez ere. Hala, idortean segitzen du Euskal Herriak, Nafarroan batik bat, eta ondorioak gero eta sakonagoak dira. Besteak beste, muturrekoa da esako urtegiaren egoera, prezipitaziorik izan ez, eta usten ari da aspaldian. Eta ez da izan arindurik. Gaur egun presaren 16% dago beteta. Arratsaldeon, zeruari begira dabiltza abeltzain eta nekazariak euria noiz botako zain. Muturrekoa da egoera, leku askotan eta gurean adibide da ere, Karrantza izan ere, udalerriak egunero 200.000 litro ur jasoko ditu aurrerantzean Kantabriatik iritsitako kamioitan. Eta Bizkaian lehorteari aurre egitea eta edateko ura bermatzea helburu bada beste neurririk. Hain zuzen, Busturialdeko zenbait udalerrik asteak daramatzate jasotzen ura Bermeoko portuan dagoen itsasontzi batetik. Adibideok horrela, kezka nagusia da eta laster itzuliko gara lehorteen bueltako berri gehiagorekin artean, baina bada aipatzeko beste lerrobururik. Norvegiako Statkraft multinazionalak Euskal Herrian egingo dituen 2 parke eolikoen proiektuak aurkeztu dizkio Eusko Jaurlaritzako lehendakariari Inigo Urkulluri. Iragarri dutenez, 2027rako izango dira martxan. Hala, bere udalerrian parke eoliko bat eraikitzeko erakutsitako borondatea aritu da gaur Nagore Alkorta Azpeitiko alkatea. Begi honez ikusi du proiektua eta iragarri du herri batzarra deituko dutela eta bertan izango dela parke eolikoa eraiki nahi duen enpresa. Gai honetaz informazio oso baten zabaltzeko batzarri iriki bat egingo deula, eta batzarri iriki horretara gonbidadula enpresa sustatzaile, Statkraft, proiektu inguruko xehetasun gehiago emateko. Dakigun informazioatik, proiektu ingurun bai 2 elementu berritzaile asaltzen diela eta azpimarro nahi ditugula. Alde batetik, proiektu enpresa sustatzaile Norvegiako enpresa publikoa dela, eta bestetik eta guretzako garrantzitsu dela, lehen gozez energien mundun hitz egiten dela energien sozializazioz, energien demokratizazio batetaz eta nola ez lankidetza batez. Statkraftek aurkeztu duen proiektu hortan nolabait bide bat irikita uzten du parte hartzea, hau da herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Gai zaldatuta arnaz apur bat eman du inflazioak abuztuan, baina ez prezioen igoerak eragindako itolarria arintzeko adina. 3 hilabetez gora egin ondoren, 2,10 jaitsi da urte arteko inflazioa Hego Euskal Herrian 10,5%raino INE Espainiako estatistika erakundearen arabera. Neurri oso handi batean, erregaien merketzeari zor zaio jaitsiera. Hala ere, hor bukatzen dira berri onak. Izan ere, etxeko gastuen eta elikagaien prezioen gorakadak ez duetenik. Arkaitz Artizar, Komisiones Obreras Sindikatuko kideak heldu dio gurean gaiari. Kalkulun arabera, estatu mailan 15-16 milioi langile daude oraindik beraien lan baldintzak eguneratu gabe. Euskal Autonomia Erkidegora jotzen badugu, zifra hori eren batean edo kokatuko genuke. Eguneko lan harremanen kontseiluan datun arabera, azkeneko datuk ekainekok dira, eta horren arabera, 32%, Euskal Autonomia Erkidegoko langileen 32%ak dauzka bere lan baldintzak eguneratuta. Horrek esan nahi du, 75% baino gehiago, 78%, eguneratzeko dauzkala. Orduan, horrek erosa ahalmenan izugarrizko inpakto zuzena dauke.
Eta KPIa izpide, ela sindikatuak ez du sinatuko, KPIaren araberako soldata igoera bermatzen ez duen lanitunik. Mitxel Lakuntza idazkari nagusiak, negoziazioak nahita blokeatzea egotzi dio Confebaski eta erosteko ahalmena bermatzen ez duten eskaintzak egitea. Jarrera bera izatea leporatu dio Jaurlaritzari. Zein daiteke ziurgabetasunari buruz, baina datu objektiboa da enpresek inoizko etekinak lortzen ari direla. Inoizko etekin altuenak irabazten dira gaur egun. Hori da errealitatea. Izkutatu nahi den errealitatea. Bestaldetik Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera joan da. Errioxako kontseiluak iragarri du upategien eta baita mahastien esklusibotasuna exigituko dutela. Bada horren inguruan, Arabako diputatu nagusia Ramiro Gonzalezek salatu du kontseiluak Arabako mahastiak zigilua oztopatu nahi duela. No parece que esta medida que van a aprobar la vayan a aplicar a la denominación cava, sino que es una medida exclusivamente restrictiva que pretende desanimar a aquellos que quieran incorporarse a la denominación viñedos de Álava. Eta Arabako Errioxako mahatz bilketaren festak 27. aldia izango du igande honetan Lantziegon, Araban, dastaketak, dantza, pilota, partidak, aurrentzako jarduerak eta poua nahien pregoia izango dira bertan besteak beste. Asunción Quintana, nekazaritzako foru zuzendariak, mahatz zain guztien lana azpimarratu nahi izan du festetan aurkezpen ekitaldian. Esta localidad de Rioja Alavesa, que se va a convertir este domingo en su mayor escaparate para nuestros vinos y sobre todo para nuestros trabajos o el trabajo, para poner en valor el trabajo de nuestros viticultores, de nuestras viticultoras y de los bodegueros del sector. Hizkuntzaren bueltakoei helduta berriz, Eusko Jaurlaritzak 103 milioi euro bideratuko ditu euskaltegien finantziaziora datozen 3 ikasturteetan. Bingen Zupiria hizkuntza politiken sailburuak egin du gaur aberen matrikulazio kanpainaren aurkezpena. Aurten, doakotasunaren bidean beste pausu bat emango dugu, eta hau izango da ikasturte honek izango duen elementu berrietako bat, eta da, 30 urtez beherakoei, ze bat ikasketak egiteko aukera ere doan izatea emango diegu. Apustu hau da pertsonarik gazteenen alde eta pertsonarik gazteenen formakuntzaren eta trebakuntzaren alde, beraien formazioan hizkuntzen ezagutzak, baina bereziki euskararen ezagutzak izan dezakeen garrantziagatik. Eta aurtengo zinemaldiak izango dituen 600 emanaldiak banan-banan aztertu ditu pantailak euskaraz ekimenak. Azaleratutako datuak ordea gordin bezain kezkagarriak dira kulturrekimenaren ustetan. Datuen arabera 573 emanalditik jatorrizko bertsioa euskaraz 5 emanaldik izango dute eta elebidun edo hirueledunak direnak beste 11 izango dira. Euskarazko aspidatziak izango dituzten saioak berriz 37 eta euskarara bikoiztuta aurrentzako 5 saio egongo dira. Hau da orotara emanaldien 10,1 izango da euskaraz, eleanitza edo euskarara aspidatzita. Datuak horrela, kezkaturik ikusentzunezkoetan euskararen presentzia aldarrikatzeko elkarretaratzea deitu du pantailak euskarazek zinemaldiaren inaugurazio ekitaldiaren une berean. Alex Aginagalde. Hori da, ostiralean, 7:00 zinemaldia Euskal Herrian ospatzen den ikusentzunezkoetako zita nagusia da. Bere inaugurazio ekitaldira Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko kulturarloko arduradun nagusiak etortzen dira. Eta hau dela eta aprobetxatu dugu kontzentrazio bat deitzeko, pantailak euskeraz gure eskubidea lelopean, orokorrean ez bakarrik zinemaldian, baizik eta zinemetan, telebistan eta plataformetan euskerak duen egoera kaskarraren aurrean protesta egiteko eta erakundeei egoera aldatzeko pausoak eskatzeko. Eta eguneko lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari, geroz eta gerikoagoa da Euskal Herriak bizi duen lehorte egoera nahikoa da, inguruko soro, larre edo ibaiei begiratzea haren neurriaz jabetzeko eta Europako herrialde askotan egoera oso antzekoa izaten ari da azken hilabeteotan. Hala lehortei begira Udane Arbeo lankideak azalduko dizkigu jarraian azken egunotan argitaratu diren datuak.
Lehortea gogorrak ari dira izaten esaterako Karrantza hornitzen duten. 2 urtegiak une kritikoan aurkitzen dira, alegia Zerroja eta Largaineda urtegiak 134an eta 113an daude une honetan. Urrenez eta hori hala, egunero gaurtik hasita 200.000 litro ur jasoko ditu Kantabriatik iritsitako kamioietan. Bestalde, Nafarroara begira Esako urtegia ere une kritikoan aurkitzen da, 116an dago beteta oraintxe bertan, eta adierazi dute 50 hektometro kubiko ur baino gutxiago izan ez gero, eten egingo dutela, eta 74 hektometro kubiko daude une honetan. Bertatik hornitzen du bardeak, eta beraz, larrialdi arriskuan jarraitzen du une honetan. Maiatzatik honako prezipitazio eskaseko hilabeteek ondorio kezkagarriak utzi dituzte foru komunitatean. Nafarroako urtegi garrantzitsuenak Aiotz, Eugi, Itoitz eta Esa, alegia ez dira beren edukieraren 30 biltzera iritsi. Laurak lurraldean bildutako ur edukiera osoaren 82 osatzen dute. Baina dudarik gabe Esako urtegia da gehien kezkatzen duenak. Izan ere momentu honetan presaren 16% besterik ez dago beteta. Hala eta guztiz ere lasaitasun mezua zabaldu nahi du berriz ere Euroko Konfederazio Hidrografikoak. Argitu du oraingoz ez dela arazorik izango ur hornidurarekin. Baina ohartarazi egin zuten ere euririk egin ezean eten egin beharko zutela Bardeako ureztatze sistema. Horretarako muga bat ezarri dute, presak gutxienez 50 hektometro kubiko ur behar ditu. Gauzak horrela gaur egun Esako urtegiak 74 hektometro ur besterik ez ditu. Bardeako urestatze kanpaina eteteak Zangoza, Kaseda, Esa, Melida eta Kaparrosoko nekazarei eraginen lieke modu zuzenean. Bestalde, eolikoak ere izpide ditugu izan ere, Gipuzkoan 2 parke eoliko eraikitzeko asmoa adierazi dio Statkraft enpresa norvegiarrak, bertako gobernuarena den enpresa publikoak Eusko Jaurlaritzari. Bata, Debagoiena bertan Eskoriatza eta Aramaio artean, hori litzatekelarik handiena, bestea berriz, Urolan, Azpeitia, Errezil eta Sestoa arteko lurretan. Herritar askok ez dute begionez ikusi Azpeitian parke eoliko bat eraikitzeko proiektua, eta hasiak dira horren aurka antolatzen. Hori dela eta datorren asteazkenean, hilaren 21ean, batzarireki bat egingo dute hainbat herritarrek, eta gaiaren inguruko interesa duen oro gonbidatu dute parte hartzera. Sindikatu zaharrean izango da batzarra gaueko 9:00. Gauzak horrela, Nagore Alkorta, Azpeitiko alkateak, prentsaurrekoa egin du proiektua saritzeko, eta bertan izan da Udane Arbeo lankidea. Azpeitia, Errezil eta Sestoa artean izango da parke eolikoetako bat, eta bigarren parkea Eskoriatza eta Aramaio artean kokatzea aurre ikusten da. Atzo bertan izan genuen, Euskal Herrian bertan izan genuen norvegiar enpresa eta Jaurlaritzari aurkeztu zion proiektuaren plana. Horiek hala, 2 parke hauen bidez 78.000 etxe bizitza hornitu ahalko dira. 90 milioi euroko inbertsio eginda 2 parke eoliko erekin ditu Euskal Herrian Statkraft multinazional norvegiarrak, eta ondo bidean 2027ko nahiko lituzke martxan. Ia 70.000 familia hornituko lituzke haize errotetatik ateratako energiak, argindarraren faktura merketuta. Baina horretarako enpresak dagoeneko aurreratu du tamainaz errota oso handiak izan beharko dutela. Itxarazen Aramaio eta Eskoriatza arteko parkean 53 megabat sortzeko haizerrota jarriko lituzkete, eta Piaspen berriz Azpeitia eta Errezil artekoan 33 megabat sortzeko beste. Horrek zer esan nahi du? 2 parkeetan orotara 153 gigabat sortuko litzatekela urtero inguruko herrietako ia 70.000 familia hornitzeraino. Proiektuak dagoeneko Espainiako sare elektrikoan sarbide izateko beharrezko baimenak baditu, eta datozen egunotan hasiko ditu enpresak tramiteak, Eusko Jaurlaritzarena ez ezik Espainiako gobernuaren onespena ere jasotzeko. Baina 2 parke hauek eta prozesuan diren gainontzeko proiektu eolikoek erreakzio ezberdina jaso dituzte. Jaurlaritzak eskuak luzatu dizkio proiektuari. Arantxa Tapiaren sailak adierazi du arauak eta legeak betetzen baditu proiektuak aurrera egin dezakeela. Eskoriatza eta Aramaioko udalek oraindik ez dute adierazpenik emana izan. Azpeitian aldiz, xehetasun zain daudela adierazi du alkateak. Entzun dezagun. Enpresarekin lehen harremana izan dugu, jakitun gara. Udaletan proiektuaren inguruko eskaera ofizialki aurkezten dutenean, aktibatuko dugu dagokion administrazio prozedura, eta herritarrei garrentasunez azalduko dizkigu datzozkion pausoak edo urratsak.
Bi parke eoliko horiek eraikiko balira Euskal Autonomia Erkidegoan 7 parke eoliko izango lirateke guztira martxan, baina beste horren beste egiteko prozesuan dira. Norvegiako enpresak egin nahi duen inbertsioari buruz galdetuta Arantza Tapia ingurumeneko sailburuak nabarmendu du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ez dagoela baliabide naturalik halako enpresa publiko bat izateko. Erabaki batzuk hartuta daude, eta bain transizioan ari gara eta mekanismo guztiak eta gure indar guztiak horretara jarri behar ditugu. Berriztagarriak aldean neurrian hori ez da nahikoa izango eta beste energia modu batzuk bilatu beharko ditugu eta tartean naiz eta ez dugun oraindikan nahikoa, noski hidrogenoa sartu beharko dugu gasen tutuetan eta biogasa ere badaukagu almena ez ikaragarria baino badugu erabili dezagun. Beraz, ditugun mekanismo guztiak jarri behar ditugu. Eta argindar merkatuetan esku hartzeko neurriak zehazten doaz. Europan, irailaren 30ean dute energia ministroen goi bilera egitekoa erabakiak hartzen hasteko eta horretarako negoziazioen oinarri izango da gaur eguerdian Europako batzordeak xehetasun gehiagoz aurkeztu duen proposamena. Hala ere, Ursula von der Leyenek jada aurreratu ditu batzuk gaur Europako Parlamentuan egin duen hitzartean. Besteak beste azaldu du herrialdeek 140 milioi euro bildu ahalko dituztela energia enpresen irabaziei jarritako mugarekin. Energiaren prezioa mugatzeaz, Espainiako Kongresuak tramitera onartu du bart bankuei eta energia konpainiei zerga berriak esartzea. EAJak eta EH Bilduk tramitazioa babestu dute, baina Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan aplikatzeko akordio bat eskatu dute. Are gehiago, bestela jeltzaleek bide legaletik zerga atzera botatzeko aukeraz ohartarazi dute. Aitor Esteban. Hemen konzertazioa egin behar da. Azken baten hainbeste enpresa, energia arloan, bai, elektrizidadean eta bar, Euskadin dagoz. Eta diruarek Euskaldunenak izan behar dira. Madrilek ezin dauz berarentzat eskatu. Orduan hori konkordatu egin beharko da. Eta oraindik ez dago holangorik legean. Badago borondate ona, gobernuak esaten dagoan lez, baina ondino ezer zehaztu barik, horretan jardungo dugu urrengo gunetan. Ordea EH Bilduk deitu duenez, zergek sektore horietan diru oso gutxi biltzea bilatzen dute. Mertxe Izpurua. Printzipioz, ontzat ematen dugula tramitazioa, gaur parlamentuan egingo den tramitazio horrei, baietza emango diogu, baina badaude hainbat gauza aldatu behar direnak eta besteak beste kompetentzien kontua da. Gure esparruan geratu behar diren tramitazioak han Euskal Herrian kokatu behar dira, bai Nafarroan, bai elkarte autonomoan, Euskal elkarte autonomoan, eta hori da, urraketa kompetentziala ematen den bitartean, guk ezin dugu eman baiezkoa horrelako normatiba bateri, espero dugu tramitazioan hori aldatuko dela, eta esan bezala gaur baiezkoa emango diogu, tramitazioa martxan jarri ahal izateko, baina honek ez du esan nahi, gauzak ez badira aldatzen gure baietza izango duenik. Lan gatazketara salto, Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 11. bileran patronalak 3,25 soldata igoera proposatu du. ELA eta LAB sindikatuentzat, baina hori urria da. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazio mailaren 11. bileran, ELA eta LAB sindikatuek salatu dutenez, FEBEN patronalak Bizkaiko metaleko langileak pobretzen aldeko apustua egiten jarraitzen du. Hala ere, patronalak bestelako proposamena mai gainean jarri du, 3,25 soldata igoera lekia. ELAk prentzauar bidez adierazitakoaren arabera, aurreko proposamenarekin alderatuta, 0,5 soldata igoera txikia da hori. Horrez gain, LABek ohartarazi duenez, proposamen horrek oraindik ez die sektoreko langilei erosteko ahalmena bermatzen. Ekaineko mobilizazioen ostean, patronalak erosmen ahalmena bermatzen ez duen planteamentua ipini du mahai gainean. Gainera, bere planteamentu atzerakoiak mantentzen ditu. FEBENek langileak mobilizatzera bultzatzen gaitu. Izan ere, sindikatuen ustez, patronalak negoziazioa blokeatzen ari da. Irailaren 26an berriro bilduko dira, baina sindikatuek aurreratu dutenez, FEBEN patronalak negoziazioa blokeatzen jarraituz gero, grebak eta mobilizazioak aurreikusten dituzte ELAk zein LABek.
Irailerako utzi zuten auzia, baina ikasturte berriaren hasieran ere kale 03 zikloko hezitzaileen lan gatazkak trabatuta segitzen du iaztik. Ez atzera, ez aurrera, eta Nafarroako gobernuko hezkuntza departamentua ez da gai izan langileak asabetetzeko dituen konponbide bat bilatzeko. Iragan maiatzean greba mugagabeari lotu zitzaizkion hezitzaileak eta dozenaka eskola ixtea lortu zuten 60 egunez. Ekainean bertan behera utzi zuten lanuztea ikasturtea amaierak behartuta, baina horrek ez du esan nahi giroa baretu denik edo gatazka konpontzeko bidean denik. Eider Garde, 03 zikloko hezitzaileen plataformako kidea. Aurten, kurso hasieran, horrelako laguntza pedagogikoa eskaini zaigu COVID-arekin parekatzen dada, baina COVID-a kendu dute, ez? Orduan, greban hasi ginenean bezala gaude, baldintza berdinetan, eta batzuk okerrago, ez? Izan ere, haurreskola txikiek ez dutelako jasoko laguntzarik, ez? Hezkuntzaz, Eusko Jaurlaritzak publiko egin du hezkuntza legearen aurreproiektuaren lehen zirriborroa, hor hezkuntzak doakoa izan beharko duela agindu dute eta udal hezkuntza kontseiluak sortuko dituzte ikasleak eskolatzeko irizpideen inguruan kontsulta egiteko. Apirilean jarri zizkioten Eusko Legebiltzarreko 4 alderdi nagusiek hezkuntza legea ontzeko oinarriak Eusko Jaurlaritzari eta gaur plazaratu dute hori oinarri hartuta Eusko Jaurlaritzak ondu duen hezkuntza legearen aurreproiektuaren lehen zirriborroa. Bertan berretsi da ikasleek euskaraz B2 maila lortu beharko dutela. Behin ekarpenak jasota, Gobernu Kontseiluan onartuko dute aurreproiektua eta handik Eusko Legebiltzarrera bidaliko dute prozedurak aurrera jarrai dezan. Jokin Bildarratz, hezkuntza sailburua da. Ikaslearen irtera profila, derrigorrezko bigarren hezkuntza bukatu eta gero, baita ere ikusi beharrekoa, da ikastetxe bakoitzak legez egin beharrekoa alegia hizkuntz proiektua. Ikastetxe bakoitzak eduki beharko du bere hizkuntz proiektua erantzun alizateko bere gizarteak duen errealitateari gero irtera profil hori bete alizateko. Euskal Herriko Unibertsitateko hasiera ekitaldian egin ditu adierazpenok Bildarratzek. Bertan, ELA eta LAB sindikatuek bakoitzak bere aldetik protesta egin dute adierazteko Eusko Jaurlaritzak ez duela behar besteko inbertsioa egiten kalitatezko unibertsitatea bermatzeko. Aiara Durreta. Euskal Herriko Unibertsitateko kurtso hasierako ekitaldia hasi aurretik, ELA eta LAB sindikatuek bakoitzak beraldetik protesta egin dute Bizkaia aretoaren atarian. Elkarretaratzean Eusko Jaurlaritzak ez duela behar besteko inbertsioa egiten kalitatezko unibertsitatea bermatzeko salatu duelak. Euskal Jaurlaritzak finanziazioa ez du finanziazio suficientia ematen unibertsitatea kalitatezko unibertsitate bat izateko, eta hori pairatzen du ditu ikasleak, pairatzen dute langileak, eta pairatzen du gizarte osoa. Ez duelako, eman behar duten ondorioak ematen. Horrez gain, LABek ohartarazi duenez, finantzaketa gabezi hori dela eta EHUk plantilla urria du, langileek soldata eskaza dute, eta ganorazko ikerkuntza egiteko zailtasunak daude. Unibertsitate publikoak ez duela jasotzen elkarte autonomo honetako erakundetatik beharko luken finantziazio nahikoa. Hain zuzen ere, horrek eramaten gaitu gauden egoera honetara. Plantilla eskaza dugulako azatapen mailan eta soldata eskazekin hiri eta bestelakoetan, eta bestetik inkluso proiektuak eta ikerkuntza ganoraz garatzeko zailtasunak sortzen dituela.
Eta Ipar Euskal Herrira begira Frantziako Hezkuntza Ministerioan bilkura egin dute gaur arratsaldean Euskal Erakunde Publikoko ordezkariek eta Ipar Euskal Herriko parlamentariek euskarazko irakaskuntzaren garapena aipatzeko inpresio onarekin atera dira Euskararen Erakunde Publikoko ordezkariak eta Ipar Euskal Herriko parlamentariak ere bai. Bi gai nagusi zituzten aipatzeko euskara hutsean ari diren ikasgelen irekitzea sare publiko eta pribatuan eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea. Funtsezko emaitzarik gabe atera badira ere, ordu eta erdiko bilkura biziki giro onean iragan dela eta jarrera aldaketa bat sumatu dutela, esan du Antxon Kurrutxarri EEPko lehendakaria. Horrela aritu zen atzo gurean Euskararen Erakunde Publikoko presidentea. Lehenik behar dugu administrazio berriaren ezagutza egin. Egan nahi du, hor Blanquer ministroaren administrazioa joan da, parte batez bederen, eta hor dugu itxura guzen arabera ikusiz udauntan Pap Ndiaye hau da hezkunde ministro berria ikusiz nolako eleetan bederen nolako idekitzea erakutsi duen, hor badugu lehen entsaio bat, eta entsaio hortan baitugu bi gai nagusi, bata da azterketena, eta bigarrena da murgiltzearena, murgiltze sistemarena. Ez da sehaskaren eredua, baina murgiltzea eskola publikoetan eta pribatu katolikoetan. Eta lerroburuetan aipatu dugunez, Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera joan da Nerea Garzia lankideak azalduko digu auzia. Ardoaren gatazkak ez du etenik Errioxaren eta Arabako Errioxaren artean. Arabako mahaztiek aurrera pauso handia eman dute azken hilabetetan eta jatorri zen berriaren proposamena Europako batasunera eraman dute. Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak araño ailegatzeko bidea erraztu dute. Gaur-gaurkoz Eusko Jaurlaritzaren behin-behineko baimen bat baizik ez dute behar Errioxa jatorri izena utzi nahi dutenek zor marka berria biarazteko. Hala ere, ez da baimen hori iritzi oraindik. Abra Arabako Errioxako upeltegien elkartean badira 15 bat upategi urrats hori egiteko prest. Bitartean Errioxako kontseiluak adierazi zuenez, ahalduen guztia egingo du proposamen hori oztopatzeko, eta hala izan da. Hasieran Errioxak upategien esklusibotasuna exigitu zuen, orain berriz mahaztiena ere eskatu du araudia aldatuz. No parece que esta medida que van a aprobar la vayan a aplicar a la denominación cava, sino que es una medida exclusivamente restrictiva que pretende desanimar a aquellos que quieran incorporarse a la denominación viñedos de Álava. Sin embargo, hay cada vez más voces dentro de la denominación, tanto en Rioja Alavesa como en la Comunidad de La Rioja, que demandan que el Consejo Regulador se mueva, que demandan una diferenciación. El Consejo Regulador no va a poder hacer oídos sordos siempre a esta demanda cada vez más mayoritaria. Gauzak horrela ikusteko dago Errioxako kontseiluak araudian egindako aldaketak nola eragingo duen zor marka berriaren prozesuan. Esklusibotasun hori mahaztietara zabaldu denez, orain mahaztizainak bi zigiluen artean aukeratzeko egoeran jarri ditu. Nafarroara goaz orain. Nafarroa erdialde eta hegoalde zabalean, erromatarrek ager baskonum deitu zuten eremuan alegia, euskarari hauspo berria eman nahi dion mugimendua da agerraldia eta orain topaketa batzuk antolatu dituzte Azkoienen azaroaren bostean. Azaroaren bostean denak Azkoienera. Azaroaren bostean, Azkoienen elkartuko garela agerreko euskaldun eta euskaltzale guztiak. Hausnartzeko euskararen alde egin behar dugun norabideaz. Egitarago para egongo da, goizean egongo dira tailerrak, pixkate haizeak esan duen moduan, gogoeta estrategiko bat emateko, eta ikusteko zinten euskararen etorkizuna zonaldean, gutxienez guztion artean badostasun batzutara iristeko eta elkarrekin batera jotzeko. Goizean tailerrak egongo dira, gero herri bazkari bat, gero arratsaldean pilota partidua eta amaitzeko kontzertu. Egongo da itzulpengintza zerbitzu bat,
egongo da ere aita eta mentzako ludoteka zerbitzua, beraien parte hartu alizateko, eta biseta egun polita izango dela. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Jota Martinaren mailu honen zarata kantuarekin utziko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Esango digute ez darela inor, ez dela posible eta egoteko hor, etxaiari hartu ez eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Urtzen giratxuan garaiak ere bai, zurik ez dago baina eguren on nahi, egunak jaten dira urrengoaren zai, hau eman dira.